Kaixo, Miren eta Letizia gara, Zarauzko Montalbertia Institutuko irakasleak, eta zelulitizaren aurkako gorputz tratamendu bat nola egin aurkeztuko dizuegu. Gorputz tratamendurako behar diren lanabesak, materiala eta kosmetikoak prestatzen dira. Esfoliatzailea, esfoliatzaileak kentzeko ura, bilgarria, krema espezifikoa, film osmotikoa, belakiak eta espatulak. Esfoliazio fisiko baten bidez larruazala prestatzen da. Modu honetan, bilgarriak daramatzan aktibo kosmetikoen eragina handiagoa izango da. Zelulitesaren aktibo kosmetikoak dituen bilgarria ezartzen da eta aplikatu ostean film osmotiko bat gainean ezarriko dugu efektua areagotzeko. Bilgarriak efektua egiteko, kosmetikoaren ekoizleak esaten digun denbora uzten dugu pasatzen, 20 minutu inguru normalean. Dutxa baten bidez, bilgarria kentzen dugu. Zelulitizaren aurkako krema baten bidez, bukaerako masaje bat egiten dugu. Laburbilduz, hauek dira jarraitu ditugun pausoak. Materiala, lanabesak eta kosmetikoak prestatu. Esfoliatu. Zelulitizaren kontrako aktiboak dituen bilgarria ezarri. Darrezko denbora pasatzen utzi. Bilgarria dutxa baten bidez erretiratu. Eta zelulitizaren kontrako kremarekin bukarako masajea egiten da.